Munduari begiratzeko modu bat laguntzarrekin kantatzeko modu bat orman guztia aratzeko modu bat itxaroten jakiteko modu bat pagoak ukitzeko modua azala begiratzeko modua ego haizea usaitzeko modu bat hautuan ekar egiteko modu bat ez honen agian, ez ederren agian, zarregia, txikiegia agian. Begietara begiratzeko modu bat galdera egiteko modu bat eskutik heltzeko modu bat amets egiteko